eta aldi honen anekdotak kontatzeko. Berria, bai esan? Kaixo Alazne, ane naiz, zer moduz? Egunon, ane, ongi, hemen txe. Ba, dendako bidalketekin harrapatzen hau zuen txe. Ara, ze trixertekin, bizkar zorroekin. Ba, trixerta batzuekin orain, orain txe, berri berriak. Berri berriak, nik ere eskatu beharko dut, nirea, alako baten. Beno, Alazne, aipatu nizun, aurreko batean. Berriaren urteurrenerako 20 urte hauetako anekdotak eta bitxikeriak bildu nahi ditugu aldi hau kontatzeko podcasterako. Bueno, badakizu, egunkari baten bueltan gertatzen diren istorio hiek eta bar. Eta bezero harretan, harreman zuzena duzuenez irakurlekin eta berria lagunekin, seguru badituzuela horrelako istorio asko guri kontatzeko eta gurekin konpartitzeko. Bai, asko dira eta izaten dira. Askotan aipatu izan dugu gainera geure artean guztiak idatziko genitu liburu polita osatu genezakela. Gogoan dut, nola arpion batek deitu zigun hasi berria zen, berria jasotzen, eta berria jasotzen zuela egun batzuetan bai, eta besteetan ez, bere postontzian. Gainera, etxetikan berandu xeago irteten zenian, ez omen zuen izaten. Bueno, esan genion, banatzailearekin hitz egin genuela eta dituko geniola. Banatzailearekin hitz egin genuen, bai estatu genuen, bueno, egunero banatzen ari zela, esan da bezala, buzoian, besterik gabe. Arpidedunak erabaki zuen, ohartxo bajariko zuela. Nola, bea berriako arpideduna zen, eta bazirudila bizilagunen batek ere berria irakurtzeko gogoa zuela, eta bi aukera zituela. Hau da, gure telefonoa jarri zuen bertan eta guri deitzeko, arpidetza egiteko, edo bera ordaintzen ari zen faktura elkar banatzekoa. Handik egun batzuta deitu genion, eta arpidunak esan zigun, oharra jarri zuen etikan, egunkaria egunero postontzian zuela. Zuzen. Egia da, egun haietan, ez genuela atari hartatik arpidetza eskatu jaso. Baina, bueno, arazoa akaso, konpondu zen. Akaso kioskora gerturatuko zen, ez dakigu? Izan daiteke. Hori pentsatuko dugu, ez da? Hori da. Gero egia da ere, galderak egiteko ere deitzen digute. Bueno, oikoenak gure inguruan izaten dira, gure edukin inguruan, edo zerbait, edo elkarrizketaren bat non topa dezaketen, edo horrelakoak. Baino badira zenbaitetan, agian gurekin zerikusirik ez duen galderak ere egiten dizkigutela. Hau orain dela urte asko gertatu zen. Eta pertsona batek deitu zuen, azken bat izango zen noski, ea Ordiziko ferian arkumeak ze prezio egin zuen jakiteko. Bueno, lankidea harrituta galderarekin, baino nik uste honetan harrigarriena izan zela lankidea gaina erantzuten jakin izan zuela. Gaina prezea eman ziola, zen unbait bilatu zuen eta erantzunea. Hortan ere badu erantzuna berriak, ez da Alazne orduan. Saiatzen geha, hori bai. Bueno, eta egia da, holako xelebrekeriak eta gauza kuriosoak izatea, edo dei kuriosoak izateaz gain, jasotzen ditu oso dei goxoak eta oso dei politak. Zoriontzeko ere deitzen gaitu zelako, egiten den lanagatikan, edo momentu batean martxan jarri den proiektu baten gatikan, edo... Bai, ez horre jasotzen dezue feedback hori, nola bait, zerbait argitaratzen dugunean, informatiboki garrantzia duena, edo... Alazne, mila esker, gurekin izateagatik eta historio guzti hauen berri emateagatik. Ikusi dut dei bat sartu zaizula, eta, bueno, ere lanpeduta zabiltzala paketeak prestatzen eta bar, beraz utzi ingo zaitut. Bai, gustorari gara, baino jarraitu beharra dago hemen. Lanean jarraitu beharra dago, bai. Eskerrik asko, ane. Bai, zuri Alazne, gero arte. Eta, bueno, nik itzulitxo bat emango dut hemen, berriaren Andoaingo egoitza honetatik, eta erredakziora joango naiz. Kaixo Maialen, egunon. Kaixo, ane, egunon. Eskuinera egin eta bulego batekin egin dugu topo.
Atea zabaldu eta Berriako zuzendariaren bulegoa da. Martxelo Otamendi dugu Maiaren bestaldean. Ilaren amaieran hartuko du erretiroa. Martxelo, beti da interesgarria zure bulego ontara etortzea. Urte hauetan guztietan objektu asko bildu dituzu, baina urte hauetako bizipenak ere ez ziren gutxiago izango. Ongi etorri bulegora. Bai, baita urtetan anekdota eta pasaitza asko pilatzen diraz. Gaina baren bakazola profil publikoa ba are erresago da. Berria jaio berritan, 2003ko ekaina jaio zen, bandiko oso gutxira, oraindik beste erekinan geundela. Iritsi zen etaren agiri bat, argitaratu genuen, beti argitaratzen diren bezala. Eta nik bizperuneta goizez etorri zen hiru armairu handi, hiru gorazile paisanuz jantzita, baina hiru armairu. Eta ja zetozen, hola, dokumentazioak utxitzaten da, jartzen zuen komandantzia laguartil de Santander, beraz etzien emengo. Zorazkin nahitak jartzen Santandereti, baze zautzeko, lago zezan. Eta zekarkiten, orduan, auzeti nazionalen zegoen epaile magistratu, instituzio magistratu baten agindu bat. Eta agindortan esaten zuen, etaren agiriaren originala emateko gorazilei, eta gero identifikatzeko agiriaren egileak. Eta zero gorazilei. originalak erabili peristikoki etorri ziren argitaratun batzutara, ez orduan hoiek txikitu egiten dira edo desegin egiten dira, beraz ala da gainera desegin egiten ziren. Desegin egiten dira. Eta gero, ez dakiz zer pentsatu une palia, baina pentsatzea ni dakidala zeinek idatzi du nau, ez? Ezten zaizakulan gertatu izanien, ni urtasko darmat lan hau egiten edo zuzendarietan 2003koa zen, beraz ordura baino lehenago etaren agiri asko argitaratu neuzkan. Eta larritu nintzen, esan ez, paliai da iradokitzen ni badakitela zentzuk intuten agireu, ez paliai nizakitela zer. Alako aten joan nintzen. Epaile hura zen Grande Marraska, gaur egun Espainiako barne ministro dela. Eta hura gertatuakoan, ba, initun bizpailu konsulta juridiko ez, esatuko, abertzea adirazen ezun horrek, hilabete batzu lehenago, eunkari etxeziguten leporatuta eta kokide ginera. Guk edo nendik ikerketapean, gero epaiketa handik urtatzu da izan zelako. Beraz, bagenukan aurretik akusazio larri bat, eta horren gainera izaigu barne ministro bat, barne ministro bat ez barkatu, ordune, auzitena zelako magistratu, instruzio magistratu bat, iradokitzen guk igual, nik ere igual banekila zeintzuk idatzi zuten zauriz. Agiri hori, torun guatzen aiz, itzen nula Margarita Uriarekin, Margarita Uria zen ordun Espainiako botere judizialaren konsulio nausiko kidea EJaren kuotan, eta gero galdetu nion nio irungo abogatuari, eta galdetu bizpairuri. Ez zatenak arritura zesatzen zuten, ez da posible. Zan, nola, gainera, ordura arte zen sekulan gertatu. Ordura arte igual, berrogei, eta gitzen bat agiri, arritatu honetan, ez? Eta zen sekulan gertatu. Eta arduan, zantzatu, bueno, bero, asuntala zaitu zen, ikematako azalpen horiek nahiko izan ziren guara zilekin, ez zatu ez, baino, atentzia ematzean, nola onziten gene palia bat, eskara horiten zuen, ez? Eta gero, zantzatzek, Espainiako presidentek izendatu du barne ministro. Nikola, hoi izan da nik gizon honekin izan deten distantzian topaketa bakarra. Mila esker, zuei? Eta, bueno, erretirurako ze plan? Gerra maten seitzea. Gerra maten seitzea. Bueno. Zaitugu biztaz galduk orduan, ez? Bai, zuek bai, zuek bai. Ni zuek ez, man jo zuek ni bai. Ba, mila esker. Onda izan zuei. Apur bat aurrera jarraituta, 1989tik etxe honetan lanean dabilen kazetari baten maila topatuko dugu. Hainbat saietan aritu ostean, bizigiroko orrialdeetan idazten du orain. Kaixo urtzi. Kaixo. Zer moduz? Osondo, osondo. Hemen hainbeste urte igaro ostean, gauza asko bizitakoa izango zara seguru. Bai, batzu bai. Bai, kontatu. Kontatu daitekenik baldin baduzu noski. Bueno, has naiteke lehenengo egunetik, Berriako lehenengo zenbakia egin behar genuen egunean, goratzen naiz agendako taldeari esan zigutela goiz horriak alik eta bizkorren ja bialtzeko, eta hola, egunkaria garaiz ja imprimatu zedin, eta egun hortan, oso ondo goratzen naiz, gero goiz atera nintzala, Errenterian erakusketa batean inaugurazioan poesia errezitatzen parte hartu nula, gero sekulako parranda inula, eta urrengo goizean lana ere banuela, eta oso arro eta pozik eta ninduala Berriaren lehenengo zenbakiarekin
lehenengo egunkariarekin eskutik aje pixka batekin laneruntz nindoala, hori oso gogoan dukat adibidez. Egun horretako ilusio hori, ez da? Bai, bai, ala izan zen, eta bueno, orain gauden eraikinearen parean geunden, lehenengo hilabeteetan edo lehenengo urtean behintzat, eta baitare gogoan dut, ba, neukala aulki ergonomiko bat, hor pixka bat bizkarra atente jartzeko, eta hankak, bueno, pixua ere orekatzeko, eta bizkarreko minik ez izateko, eta hori egunkariaren itxieran gelditu zen, konfiskatua bezala, bueno, redakzio barruan gelditu zen, eta gogoan dut ez dakit nola egontzala modu bat objektu batzuk eskatuta berreskuratzeko, eta aulki hori eta CD batzuk ere, bueno, banituenak joan itzala egun batetik ba, berriatik itxitako Euskaldun egunkariaren erredakziora hori jasotzen. 2013 urtean Korrika Martin Ugalde Kulturparkean hasi zen, eta okerrez banago zure bertan izan zinen. Bai, oso polita da. Ni gogatzen naiz lehendabiziko izan egontzala Berria Telebistako mai inguru bat redakzioan, hori idaztere jokitu zitzaidala, eta gero beste lankide bat ari zen ere Kronika Korrikaren hasierakoa, eta Euskalgintzako ba, bueno, talde desberdinak eta elkarrezketak, eta gero lekukoa nola eraman zuten hasieran lehenengo metrotan Samara Beltek eta Jon Barandiaranek, momentu haietan gaztenak eta zarrenak edo, eta oso polita izan zen, Korrikaren hasiera hura, gogoan dute Pirritx eta Porrotx Pailazoak ere hemen zirela, eta eguraldia uste nahiko traketsa zala, ez dakite lurra ez bazan, behintzat oso negu giroa zan, baina Korrika asko izan dira bereziak, eta iruditzen zaite Berriatik atera zan Korrika hura ere gogoratzeko modukoa dela, eta momentu politiak bizi izan genitula egun hartan. Bada beste anekdota bat nik entzun dudana. Andoaingo erredakzioko ateko kristalera handi horrekin lotutakoa. Bai, jo, egon baten kristona gertatu zen. Mariano Ferrer zena etorri zen Martxelokin, eta bueno, ez dakit zerbait izango zuen hemen, eta pixka despistatua zen gizona, oso sekulako kazetari, bueno, mundiala ez, baina joan zen kafe batekin, kafe pare batekin makinatik, eta sarreran kristalezko atearen kontra sekulako golpe ikaragarria mantzun, tan kafea goiti bera, eta bueno, nik uste jendea parrez hasizela, bera ere parrez hasizela, baina kolpea benetan sekulako hartu zuen. Nori etzaio pasa horrelakorik, ez da, noiz bait. Bai, bueno, olakoak gertatzen dira, baina Mariano Ferrerena oso gogoratzeko modukoa da, eta aldameneko langileak ere lehen komentatu dit, uai, izan zala sekulakoa. Urtzi, mila esker, 20 urte hauetan zehar ibilaldia uzkentzeagatik, eta lanean utziko zaitugu. Eskerrik asko, eta aupa Berria lagunak. Aupa. Eskuinera begiratu eta apalak liburuz beteta daude. Euskaldunon egunkariaren lehen estilo liburua besteak beste. Zazpi langile buru belarri lanean. Giro sano antzematen da. Euskara taldearen txokuan gaude. Kaixo Maialen. 20 urte hauetako anekdotak biltzen ari gara. Hitz egin dugu Alaznerekin, Martxelorekin, Urtzirekin, eta txonetako Euskara taldekoak ezin genituen atal honetatik kanpo utzi. Zuen jardunari lotutako 11 pasadizo izango dituzue seguru. Bai, kaixo. Bueno, anekdota batzuk baditugu, baina egia esan gehienak ez dira. Horrela nola nahi jende aurrean kontatzekoak. Baina bada fenomeno bat, idazketa oinarri duen edozein lanbide eta sektoretan oso ohikoa izaten dena, eta hori da istripuen fenomenoa, ezaguna izango zaizue behar bada, baina ez dakienarentzat bada nahi gabe istripuz, hain zuzen ere, hitzen bat okerri datzi eta hitz berri grazioso edo txinpartatxu edo esanguratsuren bat sortzea, ezta? Eta horrelakoak baditugu. Ez pentsa, egia da egunero egunero eta barra-barra alakoak egiten ibiltzen garenik,
Baina, bueno, baten bat ateratzen zaigut artean behin, den denoi gainera, ez bakarrik erredakzioko lankidei, baizik eta beste sailetako hiere bai, ez da, gu zuzentzaileok barne, ez da ez gaude, pekatuti libre. Eta, bueno, horregatik pentsatu dugu, ba, prentsa askatasunaren aldeko eta prentsa akastasunaren kontrako borrokan atera zaizkigun, ba, perla batzuk kontatzea gaur. Hemen berrian eta oro har kazertaritzan lantzen diren gai eta arlo askotarikoei errepasoa eginez. Ondo iruditzen zaizu? Ezin hobeto, aurrera. Vale, ba. Bueno, lehenik eta behin esan behar dut, aipatuko ditudan istripu hauek guztiak batzuetan ez du ematen, baina gure testuetan benetan ateratakoa direla, eh? Baina gehienak egia esan ez dira argitaratu, ba, bidean garaiz harrapatu genituelako, baina bueno. Adibideren batekin hasteko. Askotan, badakizue, politika kontuez mintzatzen garela berrian, eta politikan batzuetan hor zehar ibiltzen diren pajaro eta saiburu ez. Edo buruzagi arroxko edo presidentente ez. Edo baita auzitegi gorrenaz, ere hau da kasurik egiten ez duen auzitegi horretaz, eta haren burokrazia egoistaz. Eta herritarrei tarari-tarari egiten dieten agintarari ez eta barre ministro ez ere bai. Eta bueno, tarari-tarari hasi garen ez, ba, aipatu behar dugu badakizue, berrian oso kulturazaleak eta artezaleak garela, eta batzuetan oso esaldi musikalak ateratzen zaizkigula ez, besteak beste hortxe ibiltzen gara, ba, zertarara, ostiralala, artelalana, federalarala, eta, bueno, ba, bertxozaleak ere bagaren ez, ba, bertxolarai, ere bai, ez, larai, laralai, laralai, ba, oixe. Eta, bueno, musikatik kiroletara pasatuta, hortxe, larai, larai, ba, jokalarai, korrikalarai, bai, azken horiek dira, Zarama aizkorri lasterketan kantari joaten direnak, baina Zaborra mendian zehar botata utzi gabe beti ere, garbi. Eta, bueno, kirolaz ari garenez, jakizue, Euskal Herrian badugula adibidez futbol entrenatzaile bat, inoiz partidarik galtzen ez duena, eta hori da Gaizka Garaitan. Eta besteak beste, ba, pilotari ohi bat, beti apain ibiltzen dena, alegia, Koketo Ezkurra. Eta bueno, lehen oentxe bertsolariak aipatu ditugu, eta potonimia kontuak ere aipatu beharko ditugu, bueno, berez toponimia, baina ulertzen didazue, zeren berrian leku kuriosoetara bidaiatzen baitugu. Hasi etxeko paraje ederretatik, adibidez Urdainaitik, hori izango da, nik uste Aragi Jaleen paradisua. Eta, bueno, ba, mami handiko beste leku batzuetaraino, ez da? Alanola ale mamiara, edo errusuma batu damuturaino, tartean oksitanina pixka bat hartuta, vitamina gixi, ez da? Bueno, beste batzuetan, ekomomiaz mintzatzen gara berrian, pentsa. Nik uste dut gaur egungo ekonomia eredu iraungia dela hori, ez da? Eta, bueno, ba, bestalde, ekonomia berde esaten dioten horretaz ere, aritzen gara batzuetan. Baina, ez da hori, izpide izaten dugun kontu berde edo berdekeria bakarra, zeren, ba, orogar, hortxe ibiltzen baikara osasun sistema publikoaren aldeko borrokaren berri ematen, edo tokiko produzkioaren aldeko ekitaldiak kubritzen, edo askotariko ekitaldi nazioan alak eta funtzioan alak deskribatzen. Eta, bueno, ba, tira, holaxe jarrain ezake luze, iztripu gehiago ere baditulako, baina, bueno, hemen txutziko dugu gaurkoz, izango dugu horretarako denbora gehiago, iztripu gehiago sortzeko, ze zorionez eta zorritxarrez, ba, badakigu, iztripuetan erortzen jarraituko dugula erorkizunean ere. Bai, eta ez daitezela falta, mesedez. Horixe da, par pixkatingo guta bitartan. Hori da, eskerrik asko Maialen. Eskerrik asko zuri. Atzera egin eta kafe makinara joan naiz kafetxo bat hartzera. 45 sentimo, eta nahiko nago. Ongi, Nafarroako ordezkaritzara deitzea erabaki dut. Ikertu bia telefonoaren bestaldean. Kaixo Iker, zer moduz? Kaixo, ongitazu. Ondo, hementxe gabiltza. Kafetxo hartzeko tartea hartu dut eta zuri deitzea erabaki dut.
A, primeran. Bai, eta Iker, a ber, hemen nator, historio eske. Okerrez banago, zuen lantaldean badituzue hainbat, eta asko gainera Sanferminei lotutakoak. Bai, bai, bakizu, Sanfermiak Iruñan izaten dira alako kaos moduko bat, eta, bueno, guk ere kaos hori pixka bat ordenatu behar dugu, baina ez da lan erreza izaten, ez? Gainera, horreka bilatu behar dugu, besta, lana, baina, bueno, urtero ongi atera izan dugu. Hala ere, noiz gertatu izan du da, baten bat, bat txupinazoa kubritzera joan, eta gero atzen du, ba horria idatzi behartu dela, edo besteren bat agian ba etxera bidali, ez? Ba lanerako moduan etzegoelako, eta, bueno, horri biltzen gara, pues, neri behin tokatu zitzaidan Dianen inguruko kronika bat egitea, Joserrak bidali ninduen, traizio bat izan zen. Ze, kao, Dianak izaten dira egunero goizeko zazpiak aldera, eta hor biltzen dira gau pasero guztiak eta eguna hasten duten guztiak. Eta bueno, egia esan kuriosoa izan zen, hor ibiltzea jende oso ezberdinaren artean, eta oso egoera ezberdina entzabain jendearen artean. Eta bueno, baten batek sorpresa hartu zen, gero urrengo egunean horrian agertu zen bere izena eta bizena, eta etzen sobera ongi oroitzen. Ara ere, Sanferminetan nik uste anekdota honenetako bat badela Twitter lehenbiziko aldiz erabili izenekoa. Ara, hor ere gertatuko ziren hainbat kontu ez da? Ba, kontua da, garai batean, ez, oraindik smartphone eta hauek ez zeudenean, ba, erabaki zuen berriak alako kontakizun bat egitea, Twitter bidez, txupinazoaren kontakizuna. Eta orduan, txioak bidaltzen ziren erresuma batuko zenbaki batera, eta handik, ba, ez dakit nola, ba, Twitterren agertzen ziren. Kontua da, ba, gure lankidetako batek gaizki apuntatu zuela zenbakia, eta etzen txio bat bera ere egin. Erresuma batuan norbaitek, ba, kronika jasoko zuen bere zakelakoan, euskaraz. Ba, aluzinatu egingo zuen, ez da, hor jasotako egin. ez dakit egia izango den, baina niri behintzat grazia handia egin didan legenda urbano bat, dabile hemen erredakziotik zehar, Gabonetan posatua egiten duzuela Nafarroako delegaritzakoek lagun ezkutu eta guzti. Ez dakit egia den, zuk esango diguzu. Bai. Eguberri besta, hori data importantea da Iruñeko bulegon. Eguberrien aurreko ostiral hortan, hemen elkartzen gara, bueno, pinua, hilabete baldeenago edo, jartzen du normal, Edurne da pixka bat, hau, zuzentzen duena. Vale. Ez, pinua jarri behar da, pero pinuaren argiak pizten dira Iruñeko kaleko argiak pizten diren momentu berean. Bueno, eta badu bere zera ordun, ezta? Bai, badu erritu kutsu hori, bai. Eta hori xe, eta lagunezkuta egiten dugu, egun horretan opariak banatu, 3 euro baino gehiago ezin duzunez gastatu, ba pentsa, ez, eskulanak izaten dira, baten bati gustatzen zaio urtero performance bat egitea, eta, bueno, nahiko divertigarria izaten da. Bai, egun berezia izaten da orduan, ez, zuentako delegaritzako. Bai, utxe ezineko eguna. Ongi, orduan ez da legenda urbano bat, egia da, gaur ja konfirmatu dugu. Ederki Iker, ba, mila esker, kafetxonen bueltan nirekin izateagatik eta gurekin partekatzeagatik historia hauek. Bai, ane, ba, mila esker zuri, zitzagatik. Bai, laster arte Iker, bueno, arte, aio, besarkada bat. Kafetxoa amaitu dut eta banoa berriro erredakziora. Oraingo honetan ondoraino iritsi naiz. Eta sagartxoaren logoa duten pantaila handi batzuekin egin du topo. Horien atzean 3 lagun daude. Maiak gaiuz josita daukate. Kamarak, mikrofonoak, eskuk ordenagailuak, sakelekoak. Paretan, beste zaintza sistema bat eskatzen duen kartela. Baita denon bizitzak erdigunean dioena ere. Ikusentzunezkoen taldean 3 lagun dira. Lara Madina Beitia da veteranoa. Kaixo Lara. Kaixo. Bueno, orain txitze egin dut ikertu biarekin, eta Sanferminetako hainbat kontu
kontatu dizkit, baino esan dit ere zuk ez dituzula oso gustoko Sanferminak eta hor badela historioren bat. Ez dakit, akaso goberena zu kontatzea izango da. Bai, bai, kontatuko dizut, bitu ba. Berria izan oso oso goiz streaming eta zuzeneko kontuetan. Izan ere, baliabide gehiago zituzten komunikabidea, baino lehenago hasi izan berria ma inguruak zuzenean ematen. Baina Sanferminetan pauso bat aratago joan ginen eta urte batzuetan lanketa berezia egin genuen. Lanketa horrek ze suposatzen zuen, alde batetik txupinazoa zuzenean ematea, eta beste alde batetik ba Euskal Herria Irratiaren Sanfermintza saioa egunero, egunero zuzenean ematea. Hori guztia gure baliabidekin, nahiko txikia ziala, garai hortan, eta horrazten ziren nire burua usteak. Txupinazoa zuzenean emateko udalak udaletze alboan dagoen eraikin bateko balkoian egoteko aukera ematen zigun, hau da, akreditazioa ematen zigun. Baina Berria Telebista, ezen ez telebista ofizial bat, ba ez geneukan leku jakin bat kamara eta portatila jartzeko. Orduan, ba goizean goiz joaten nintzen, leku hartzera, baina beti etortzen zen komunikabide handiago bat bere balkoia aldarrikatuz. Etorrela ibiltzen nintzen balkoetik balkoi. Aitortu beharra daukat urte baten Japoniako komunikabide bat etorri zela, eta beste komunikabideak ez bezala nahiko simpatikoaz izan ziren eta galdetu zidatenean ea hori nire lekua ote zen, ba nik segurtasun osoz esanien, bai ez hori nire lekua zela. Bueno, ba japoniar gaixuak ez zoro moduan ibili ziren urte horretan leku baten bilan ere erruz. Baina karo hori esan dena amaitzen, lan saiena egin behar zan, txupinazoaren ondoren plazara jaitzi behar nintzen. Eta imaginatzen duzu nola egongo zan plaza, ezta? Orduan, ba, pixkat itxaroten nuen, eta garbitzaileak agertzen zirenean, ba, jaisten nintzen. Baina horrek ez nindun lioratzen, ba, jizterakoan, goitik bera ardoz blai eginda zeunden gorputzen artea ibiltzeran, nosbein kaura botatzen zuten, balkoietatik, eta jendea oso, jendeari oso harregarria iruditzen zitzaion nire kable, eta traste guztiak ikustean, txika tetzun kable barri artean galdetzea. Bueno, gero, zaldi zuri tabernera iritzi behar nintzen. Hore egiten baitzuen Euskal Herria Irratiak Sanfermintza zaioa. Abentura bazan araño eltzea, baina abentura gainera ezen amaitzen tabernera iristean. Zuzenekoa egin behar zen, eta baldintza teknikoak eziren onenak. Irudia eta audioa bakoitza bere aldetik zijoan, audioa irrati txiki batekin hartzen genuen. Baina kobertura ez da oso ona leku horretan, eta tarteka radiokarakoren musika dantzagarria sartzen zitzaigun emisio erdian. Argindarra eta bernatik hartzen genuen. Behin handik ez egiteko irriketan nengoela, presarekin bos nahi gabe eta bernako kable bat desentxufatu dautzi nuen. Bueno, baurren gogunean ara iritzi nintzenean, ba, jabea, zala ia bi metrotako alemaniar ez oso simpatiko bat, zutan zegoen. Eta arrazu guztiarekin, zen ere erruz, aurreko gauean, ba, garagardoaren kupelaren bat, ia ia estanda egin zuen. Badirudi, entzufe horretara lotuta zegoela abuskaloze sistemaren bidez, eta ia ez behar baten protagonista bihurtzen ez. Eta honengatik, guztiagatik, zuzeneko emanaldi hoiek egiteari utzi genionetik ez naiz Iruñeko Sanferminetara itzuli. Eta egia esan da ez dakat asmorik. Bueno, arantzatxoak entzera joan beharko zara, Lara, alako baten. Eskerrik asko. Zuriane. Lararen ondoko mailan beste hiru lagun daude. Tartean Jennifer. Jennifer, ta pelutxe hau? Ze, aurren bateko parituta edo? Ez, ez. Pelutxe hau Olimpiar Jokoetatik ekarri zigun Lara eta Neri Imanolek. Galdetu jozu berari. Bai, bai esan? Bai, kaixo Imanol, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ondo esan beharko, zer moduzu? Bai, ongi, baita ere, baino behitu, zuk ekarretako pelutxe bat topatu dugu hemen, eta zuri deitzeko esan didate, zuk argituko didazula? Zer da, horrela hori burua hundi bat? Bai, hori burua hundi bat, isats berdea dauka. Bai, hori Vinicius da, hori nik eraman nuen, bai, ezagutzen dut. Vinicius da 2016ko Olimpia Jokoetako maskota, eta handik informatzen ginean kutsi batzuk ere ekarri genitun, eta faz geroztik gure delegazioa, gure redakzioa zentzen du fin. Mados, riotik orduan. Bueno, ba, bide batez hemen zaudenez, kontatuko dizkiguzu urte hauetan eta bidaia horietan, egin dituzun bidaia guzti horietan bildutako historioa ipagarriak, kontatu daitezkenak noski. Horrega, nik berrian kasetaria zinintzenetik, baina zinintzen zen batzen, eta kronikak egun toki ez berdinetatik baino gehiago sinatu izan ditut. Eganen furgonetak baino buelta gehiago eman ditut, nik berriako kasetari bezala.
sinadura gehien noski Euskal Herrian barrena, baina zerrean ere bai, eta nik bereziki bi bidai ditut gogoan, bi olimpiar jokoak, bi aldiz egon naiz, 2012an Londresen eta 2016an Rio de Janeiro, no? Azaldu behar gut, lehenbizik 2012an bi kazetari joan ginela, Unai Zubeldia lankidea eta biok, eta berak akreditazioa lortu zuela instalazioetan eta sartzeko, eta nik ez duela akreditazioarik izan, eta labete, kanpotik ubritzea tokatu zitzaidan jokoak, eta pixkate ikuspegi sozialago batetik, eta galako erinta hondi bat, erraldoia zer den, ba kanpotik bizitzeko okera, eta pentsatu, ba. Hogeta goztegun Londreseko zuetan gora eta bera bueltaka, ba denetarik, pasatzen zaizu, ez? Esaten dute, Londresekin nekatzen dena bizitzarekin nekatzen dela, ez? Eta nekatua dagoela, eta jai horrelakoa da. Hori zen aiz, behin erreportaje bat egiten ari nintzen, nasuma zen egitea bir saltzaia ninguruan, zerrela bir saltzaia, errebentak. Eta alako batean batzekin erramaretan sartu nintzen, eta polizia nirreten nintzen nindun, uste zuen nire bir saltzaia bat nintzela, motxila begira hasi zen, galdera bezero sopila bat, eta nire urduri neon, eta bueno, gero ja ikusi zuten berriako txartela eta nortasuna dira erakutsi nean, bueno, kazetari bat nintzela, kanpotik zebilela, eta zen nien, jo, ba, hemen bizkaltzaile pila bat daude, eta gainera, haiek esan zuten, jo, ba, bateren bat identifikatu dezakezu, eta zen nien, bai, antxasik honetzen ben identifikatzen, hemen bizkaltzaile gurrengo gunean, hemen etorri behar nintzenean, ez, eta egia da, harako pasadizo bitxipila bat izan ditu, nila maia, eski jokoek askotarako maten dute. Eta la urte beranduago, 2016an, Riora joan zineten okerrez banago, ezta? Luxu bat, privilegio bat, eta era berean ardura bat ere bai, ez? Zatik egia da, alako kitaldi hondi batera bidatzen zaituztenean, ardura sentitzen duzu, maia eman behar duzula, egunkariak zure aldeko apustu bat egin du, eta ikusten duzu, bueno, horre, ohiko lanak ere zu da balio, pixkate listoia gehiago ego garbera, ez? Eta hor baia, enekoizte jeria lankidea eta biok akreditatuta joan ginen, eta ba, gura burare kostamena izan zen. Baina lehen unetik, ez? Benetan, gogoratzen naiz, egazkinean gindua zela, gure aurrean eserikazen da zen, zuhazten, Maialen txorrauten gurasoak. Gerora, urrezko domine irabaziko zuen, euskal piraguista, ez? Eta bidai oso alkarrekin egin gendun, gurasoek lehen bazkariarekin txampaina eskatu zu. Eta zanien, guk ere eskatuko dugu txampaina, kazetaria gara, gure aurkeztu genien, eta zanien, txampainarekin hasi dugun bidai hau, txampainarekin amaituko dugu. Eta urrezko domina era, zuzena Maialenek, aita etorra zitzaidan, gainera, antxenengoan jota zuego kronika idazten, demora askorik ez nokalako, beti prasaka, eta esan zidan, zurekin loitu naiz, txampaina hartuko dugu berriz ere, eta zelengore, txampaina hartuko dugu, baina orain ezin du, zetik kan, Euskal Herren dago kamaika dira, eta nik kronika bidali beharra daukat. Irekiera ekitaldira juteko privilegio izan un, gombiatu gintuzten, eta neroni joan nintzen, eta olimpia jokotako irekiera ekitaldi bat ikusializatea da, zirrazki zemal munduan egiten den ikuskizun nik handien, bentsa Marakanan, unila ikusle, eta handik euskeraz informatzen du, batitu ze, ze sentsazio, ze privilegio, euskarazko edabide bakarrak ginen estadio hartan. Eta hori nabarmendu, arba, ez egun kariak egiten duen, berriak egiten duen apustu hori jokoen gatik, ez da. Alako edabide ondiekin espazioa eta guneak partekatzen dizunean, ikusten duzu, euskaraz informatzen handien ligan ere jokatu dezakezula. Eta gu, berria, olimpia jokatara juten denean, handien ligan jokatzen du. Eta hori da, guk aldarrikatu behar dugun zerbait, ez? Itzuliko zinateke, Imanol? Oinez, joango nintzateke. Sekulako ilusien goli dake. Ni beretan, gazetari bezala, izan ditudan, zeurasko bi esperientzia politenak horiek izan dira. Ba, mi esker, Imanol, olimpiar jokoetako bidaia eta pasadizo guzti hau egurekin parteekatzeagatik, eta esko dugu elkar, Leister? Alexandra, ja, placer bat izan da. Bai, berdin. Bizipenek egiten dute bizitza bizigarri edo bizigai. Kontatzen segi ditzagun, egin berria laguna. Imanol Magro Bilboko delegazioko langilea da. Iruñan eta Bilbon ez ezik berriak delegazioak ditu Gasteizen eta Baionan ere.
Andoaingoa baino txikiagoak dira, eta giroa ere desberdina da. Lantaldeak txikiagoa baitira. Posatuak egiten dituzte gabonetan, eta horrelakoak. Berriaren Andoaingo bulegoa bulego nagusia da, langile gehien biltzen duena. Eraikin handia da eta hiru solairu ditu. Martin Ugalde kulturparkean dago, euskalgintzako eta kulturgintzako beste hainbat eragilerekin batera. Toki atsegina da lanerako, lorategi badago, eta agurrezko mahai batzuk, bazkalorduak eta bilerak eramangarriago egiteko. Gure etxea da. Eta honekin amaitu dut itzulitxoa. Erredakziotik aterako naiz eskeierak jetxiz, atzeko atetik. Bihar ere egunkari bat kaleratu behar dugu, azken 20 urteetan bezalaxe. Beraz, lanean utziko ditut kazetariak. We'll be right back.